Arratsaldeon eta ongi etorri danoi, Endesa Liga da, Endesa Ligan 22. jardunaldia, Euskal Derbia gaur hemen Miribilan, Euskal Derbian, Usue Bilbao Basket eta Lagunaro GBC elkarren kontra. Atzo futbolean, San Mamesen, Gipuzkoarrek irabazi zuten, bat eta gutxi irabazi zuen Realak Atletiki, ea zer gertatzen den gaur hemen Saskibaloian. Juan de la Vega, arratsaldeon badu protagonista bat. Arratsaldeon bai guztioi alboan Fotis katxikariz dugu. Aurreko astartean segurako pisuak kendu zuten gainetik adetuko diegu. Buenas tardes, Fotis. Bueno, el martes pasado comentamos, os quitasteis un gran peso de encima, pero hoy es una nueva batalla, ¿no? Además contra un equipo muy necesitado. Claro, estamos ahora aquí jugar contra un equipo que está en una situación complicada en la liga, pero con los dos nuevas incorporaciones ha cogido forma, podemos decir, el equipo. Está jugando muy bien, viene aquí con una victoria muy amplia en casa contra el Valladolid. Y siempre los partidos hay que demostrar si eres mejor o no. Siempre es un derbi. Espero el equipo va a reaccionar bien después de 11 días muy duros. Y nada, seguir. Estamos donde estamos en la clasificación y jugamos en casa y tenemos que aprovecharlo. Vale, pues muchas gracias y muy buena suerte para el encuentro de hoy. Jarraian orain Sito Alonsorekin hitz egiten ahaleginduko gara. Zitole Alonsoren hitzak jaso bitartean, Josan Aldaldur, arratsaldeon. Arratsaldeon, hasieran gure. Derbiak desberdinak dira, naiz eta azkena izan Lagunaro eta bosgarren Bilbao Basket. Bai, bueno, sailkapenari biztaizo bat emanezkeo, alde nabarmena dago, ez? Talde batetik bestera, baino horrelako partidatan badakigu zer dan, ez? Gogoa alde batean eta beharra bestean. Hori gertatzen da askotan eta premia izaten bada tensioare bai, orduan arriskuak izango dira, ez? Bilbotarrentzat ere. Ikusi egingo dugu zuzenean partidua noski, esan bezala, badu Sito Alonso bere inguruan Juan de la Vega. Aurrera. Alban dugu bai GBCko entrenatzailea, arratsaldeon Sito. Arratsaldeon. La pasada semana hablábamos de 14 batallas, en la primera lo disteis todo, luchasteis como nunca, pero bueno, hoy va a ser un poquito más complicado, sobre todo también por jugar fuera de casa, ¿no? Sí, está claro que es una batalla más importante porque fuera de casa siempre hay que dar un plus ante un equipo que pues, viene a conseguir un objetivo muy difícil y positivo, entonces vamos a tener que dar lo mejor de nosotros para ganar. Bueno, ese objetivo que del pasado martes, ¿crees que puede ser beneficioso para ellos porque se han quitado presión? O a lo mejor por eso mismo puede que salgan más relajados y ahí les podáis meter mano. Bueno, pensar eso yo creo que sería irresponsables. Nosotros lo que tenemos que hacer es nuestro trabajo, dar nuestro máximo nivel en cada acción que disputemos y luego veremos cómo responden ellos. Pero pensar primero en ellos es un error en la situación en que estamos. Vale, pues muchísimas gracias y buena suerte para el encuentro de hoy. Hori esek izan ditugu bi entrenatzaileen hitzak. Bi protagonista bai, bi entrenatzaileak, biek ere gogor hitz egin duten eta Sito Alonso astean zehar esan du erasoan jokatu nahi duela, ez duela Bilbao Basketen defentsan zentratu nahi. Bueno, noski, badakigu gainaz nola jokatuko duen Usue Bilbao Basketek, ez? Hemen etxean normalean bere defentsak oso gogorrak izaten dira. Hoiek dira bere filosofiako argudio garrantzitsuena. Eta beste aldean, badakigu ez, Sito Alonsok esan duen moduan, hortan bakarrik saiatzen bada, zaila izango duela, ez, hala ere, hobekuntza nabarmena egin du taldeak azkeneko hilabetean. Eta, espero dezagun, ez, partida lehiatu bat ikustea, eta, bueno, geho, hoberenak irabaze dezala. Zisis izango da hasierako bostekoan antolatzaile Basileiadis, Munbru, Erbel eta Hamilton, Bilboko taldeari dagokionez, eta Donostian berriz Lagunaron neto izango da joku antolatzailea, eta gero Finley, Papamakarios, Woods eta Doblas. Horietxek bostekoak gaurko partidu honetarako, eta dagoeneko Papamakarios izerditan, Doblas ere bai, joan den larun batean hain zuzen partidua ikusi genuen, zuzenean, elkarrekin ikusi zuten gu hemen kantxan orduan Donostian eta gure zaleek, Doblasek sekulako partidua egin zuen, Papamakariosek 3 garrantzitsuak sartu zituen oso beste talde bada, Finley eta Paunitx etorri direnetik. Bai, egia da, ez, Unikajaren aurka ere hor txibiliziran, Estudiantesen kantxan ere bai, badirudi hobekuntza honekin aukerak baituztela partidak irabazteko, rolak ere garbiagoa daude, Estatu Batuarrak Amerikarren rola hartuta daukate, erantzukizuna eta puntuak. Geho Paunitxek ere tenkatu egiten du defensa hori, eta badirudi ez, beste jokalariak ere lasaiago eta beste aukera gehiagorekin jokatzen dutela. Eta datua, Salgado santutxuko da noski, bilbotarra da, baina asko maite dute
Bilbao Basket zaleek bere karrera hemen egin du. Javi Salgadok eta Azebera Igo eta gauza guzti horiek noski Bilbokin egin zituen, baina orain Donostian dago, hala ere datorren bakoitzeko txalo egiten diote merezitakoa. Noski baiet, hemen sortutako jokalaria da, oso maitatua esan duzu moduan, kalitate handiko jokalaria, urte mordo bat egin ondoren eta azpitikan hasi ondoren goraino iritsi zen Bilbo Basketekin, eta nik uste hori ahaztu ezina dela, hemen gogoan daukate nolako jokalari puska den, eta normala da, txalotzea. Hiruko handi bat sartutakoa da, Lagunaro hori, besteak beste GBC-ri, besteak beste orduan Bilbon zegoenean. Aurkezpena orain, Bilbao Basketen aurkezpena. Men in Black, beltzezko gizonak, bai Bilbon eta bai Donostian, bi taldeetan, jokalari guztiak dituzte euren eskura entrenatzaileek, eta aurkezpen beroa beti moduan Bilbon izena esan, eta abeizena jendeak erantzun. Eta pabiloiak hasier itxura ikusgarria du, duela bi egun 200 sarrera baino ez dauden ez ziren geratzen hemen salgai, eta ez dakit beteko den, baina oso gertu egongo da. Donostiadik ere 200 bat zale pasatxo heldu dira, Uni peinak bidaiak antolatu ditu, bi autobus ekarri ditu, eta partiaren atarian hortxe ere txaranga hotxak entzun izan ditugu pabiloaren inguruan beraz festa bai barruan eta bai armeietan ziurtatu dago. Meritua dute egia esan Donostiatik etorri direnek, elurra ere ari zuen eta Donostian, hemen Bilbon oraingoz ez, hotz kanpoan bero Miribilan barruan, Miribila efektua beti aipatzen dugu, egia esan, joan den aste artean Europako partiduan Rigaren kontra erabakiorra izan zen, eta Sito berak ere aipatu du, behin eta berriro, etxean irabaztea, Bilboko taldeari Miribilan irabaztea oraindik eta zailagoa dela, baina esate baterako joan den urtean lortu zuten, orduan Bidalek sartutako hiruko bat, gero partidua luzapenera joan zen eta irabazi egin zuten Gipuzkoarrek. Hauxe orain artekoa aurkeztu dituzte bi taldeak, laizter gara zuekin partidua zuzenean eskaintzeko, babesleari tarte bat. Arratsalde on eta ongi etorri berriz danoi, Endesa Liga da hau, Endesa Ligan Euskal Derbia, Uxue Bilbao Basket eta Lagunaro GBC elkarren kontra gaur Miribilatik. Partidu handia atzo Euskal Derbia futbolean, Gipuzkoarrek irabazi zutenea, gaur zeinek irabaziko duen. Neto, Finli, Papamakarios, Gutz eta Doblas izango dira. Gipuzkoakoen taldean, GBCen Sito Alonsok aukeratutako bostekoa horixe da. Epaileak ere bai, Pérez, Castillo Larroca eta Martínez Fernández gaurko honetan. Eta Bilbokoen bostekoari dagokionez, esan dizuegu, Zisis izango dela joku antolatzailea. Eta gero, Zisisen inguruan, Basileiadis, Mumbrú, Herbel eta Hamilton. Josan, bostekoari dagokionez, ez usteko hondirik ez. Ez ikusita nola ari diren jokatzen alde batean eta bestean nik uste nahiko argi daukatela entrenatzaileak zer egin behar duten, ez? Agian Zisis astea, hor aldaketa bat izaten da noiz behinka, ez? Antolatzaile posizioan Bilbotarren inguruan, baino beste ustegaberik ez, eta beste aldean nahiko garbi daukate momentu enten zein den bosteko finkoa. Dena pres beraz, partidua hasteko beltzez jokatuko du noski Bilboko taldeak, etxean daudelako, eta zuriz berriz Lagunaro GBCek bigarren garaipenan lortu nahi dute jarraian Donostiarrek, lau baino ez dituzte lortu orain arte eta horregatik daude zuloan, eta bi jarraian lortzea behetik gora suspertzeko arrazoia eta datua izango litzake. Bilbotarrak berriz, Europan dagoeneko final aurrenetan, Eurocupen, orain, eta kopa aztuta, orain ligari eutsi nahi diote, eta aldala, gaur partidu zailak dituzte beste taldeek, Barcelonak gaur asteburu honetan esan nahi dut Murtzian, Zaragozan jokatuko du Valentziak eta bihar Gasteizen Herbalaifek, behar bada, baita gora egiteko asmoarekin ere Bilbotarrak. Bai, alde batean helburuak niko garbia daude, ez? Hala ere esan behar dugu, denbora gutxi izan duela partida prestatzeko, Bilbotarrak ikusita nolako partida horra jokatu behar izan zuten Rigaren aurka.
eta beste aldean denbora gehiago zerbait berezia prestatzeko. Hala ere badakigu ze zaila den Endesa Liga batean talde apal batentzat bi partia garraian lortzea. Orain arte denboraldi guztian ez du lortu Lagunarok, nahiko zaila egiten zaiolako, baina zergatik ez bere inguruan pentsatzen dute aukera bikaina daukatela gaur zerbait ateratzeko, baina pentsatzen dut bilbotarrak ere sendo ibiliko direla eta neutela mantendu bere posizio hori sailkapenean. Mo Finlay ari gara ikusten hor, Maurice Finlay taldea aldatu egin du estatubatuarraren etorrerak. Badaki nun dagoen, talentua dauka, erantzukizunari ez dio beldurrik eta puntuak egiten ditu gainera. Kalitate hondiko jokalaria da, transizioan jokatzen du askotan, kontrarasoak ere bai, baimena dauka, Sito Alonsok baimen guzti ematen dio. Badakigu zailtasuna dituela, defensako lan hortan, eta txiki xamarrak gelditzen dira, segun eta ze galekoa defenditu behar duen momentuan, baino jauzia izugarria dauka, fizikoare bai, berrinketak egiteko doaiak ere bai, eta jaurtiketa bikaina, orduan oso jokalari arriskutsua bihurtzen da. Eta Katxikarisek berak goraipatu egin duen Maurice Finlay partidan atarian, ez da harritzekoa, hain zuzen ere, azkeneko bi partietan batez beste 20,5 errebote eta 25ko balorazioa lortu baitu estatubatuarrak. Baina berak ere esandakoa da, geroz da hobeto ezagutuko dutela eta zailagoa egingo zaiola puntuak sartzea. Hasi egingo da partidua, baloia gora Euskal Derbia jokoan. Bilbao Basket, Uxue Bilbao Basket eta Lagunaro aurrez aurre. Lehenengo baloia, erasoan Zuriek, Doblas. Bera bakarri Hamiltonen kontra, Bizkarrez ondo, oso ondo, lehenengo jokaldi honetan erasoan Doblas. Oain aukera gehiago izaten du Lagunarok Doblas bakarti usteko ez buruz bukatzeko eta laguntza luzeago bat egiteko. Kanpokaldetikan asko ze arriskutsua bihurtutako taldea. Eta orain erantzuna Beltzek, erantzuna Mumbruk, poste txikian hasi beharrean orain erditik. Bai, baina beti guruan, ziurtatzeko, aseguratzeko lehenengo saskiraketa eta hor ikusten dugu behin eta berriro Mumbrurekin egiten dutela apustua lehenengo jaurtiketan. Papabakariosek bikoa da, urruneko jaurtiketa hori, 2 eta 4 lehenengo bi erasoak bete-betean asmatu ditu ondo. Bilbao Basketen kontra, GBCek pertsonala. Da lehengo lepotik burua, Papabakariosek aurreko partidan, Valladoliden aurka 4-3 sartu zituen, ez bere gabe demoraldiko markarik onena, eta enosoikoa intzuzen ere ligan 25%ko portzentaia baino ez du, baina antza hobera du azkeneko jardunaldietan. Zizor baloia galtzekotan izan da, ala ere Erbelek eman egin dio berriro ere. Greziarra berriro ere ies egin dio, Hamilton jaurti egin behar, ez errebotea Wursek ikutu, eta Beltza izango da baloia. 2 eta 4 Lagunaro. Ez azkenean ez. Oia, protesta garizan Fotis Katxikaris eta baloia GBC. Epaileak hasiera batetan behintzat Bilbao Basketi eman diote baloia, baina zuria da, Gipuzkoarrentza da, neto. Eraso antolatuz, Woods eta Erbel elkarren kontra. Memphisekoak bakarkako jokaldia egin nahi, Doblasi, ondo, oso ondo berriz ere Gipuzkoarrak, Doblasek 4. puntua du, 2-6. Bilboko alkitikan esan zuten, astean zehar ze zaila zela defenditzea buruzko jokaldiak kanpokaldetikan buzenak eta badirudi joko asko sortzen duela. Hamiltonen blokeoa baliatu du hor Zizisek, 4. egin du, Zisis ere geroz eta hobeto, bolada honean sartuta dago. Bai, momentu batzuk izan ditu, gora beratzuak, baino badirudi momentu hoberenean dagoela, oain sasoirik hoberean denboraldian zehar, eta taldeak ere eskertzen du, horrelako bi antolatzaile luxuzko izatea, Endesa Liga batean ez da erreza, eta erakustaldia ematen dute. Eta berdindu egin du partidua momentu honetan. Erbelek 6 eta 6. Lehenengoz berdinduta, Morris eta Papamakarios. Morrisek jaurti ere ez du egin orain arte, Finlay. Papamakariosek Finlayri. Gainean dauka Basileiadiz. Orain Doblas eta Mumbruk pertsonala garbi egin dio hor Doblasi.
Eta Greziarren arteko norgehiagoka espero zen ere, hor kanpo aldean Kostas Basileiadis eta Manus Papamakariosen artekoa, baina oraingoz zaude aurrez aurre, Morris baitago Kostasekin eta Papamakarios Alex Mumbrurekin. Ondo Woods, eta orain hirukoa da. Hirukoa da Woodsen jaurtiketa, aurrenekoa kanpokaldetik, bigarren aleginean lortu du Memphisekoak. Eta orain Papamakariose baloia lapurtu egin dio Mumbruri. Berriz ere, zuria dela. Ez zegoen konforme horrez Mumbru eta ez da Katxikariz ere, euren aurrean izan da. Neiko gertu zeuden, baloitikan, eta badirudi neiko argi ikusi dutela, beste aldera zela. Baina erasoan, donostiarrak dira, Netok bera bakarkako jokaldia egin ez. Kontrarasoa egiteko moduan zen hor, Bilbao Basket eta Doblasek pertsonala egin dio. Moztu egin du, transizio azkar hori, David Doblasek. Azer, Zito Alonso, Raúl Netoren barrenak eta horrekin gero kargu hartu dio kontuak eskatu dizkio Brasildarrari, baina ondoren txaloak ere eman dizkio antolatzaileari. Lehenengo zigorra eta gero karamelua, zer da zanarian kontua, ez da, zanarian. Hamilton, bakarrik, Herbel. Mumbruren bila, poste txikian erain, Papamakariosen kontra. Kampo latera, berriro ere. Basileiadis eta Mumbru, 7 segundu, eraso honetan. Mumbru bera bakarrik erdira etorri, jaurti, ez. Errebotearen bila Herbel zegoen, da Finlay txikiagoa izan arren traba behintzat egin dio, oztopatu du. Bai, eta beste aldean ikusten ari gera, zaitasuna dituela Papamakariosek ondo defenditzeko Mumbru, baina hala ere bere aurka jokatzen du gorputzarekin, eta Mumbruk ere ez du ainerrez aurkitzen, bidea saskira gertutzen. Eta gainera begira zer egin dion orain Papamakariosek, Mumbruri bere aurpegi aurrean, hirukoa jaurti du, hor da, eta barrura bete-betean. Plast, hirukoa, 6-12. Urrutu xamar zegoen hor punteatzeko jaurtiketa, bazirudien Papamakariosek barnekaldea ingo ziola Mumbruri eta horregatik harrapatu du ustegabean. Baina bikoiztuta dagoeneko markagailua Donostiarrek, 6-12. Zenba bider esaten du Hamiltonek urrunekoa, bai, garbi honek ere. Zenba bider esaten du Katxikarizek partidu ondo hasi behar dela, berotuta eta barruan. Bai, saiatzen dira, baino batzutan horrelako jokaldiak gertatzen dira, ala ere partidan sartuta dago, bikoiztuta edo bikoiztunik uste eta aukera guztiekin, 8-12 ez da ezer, ikusten ari gera gainaz borroka polita, barrukaldean Doblasek jokatzen dio Hamiltoni eta Hamiltonek kanpokaldetikan, bilatu du Doblasen defensa bigarren aldian, orain arte partida nahiko interesgarria. Doblas, justu hor, azken segunduan baloi horren bila, kanpora Papamakarios jaurti egingo du, barrura berriz ere. Papamakariosek lehen Juanek emandako datua, joan den partidua Valladoliden kontra, 4 egin zituen bi jarraian gainera, berotuta dabil, Greziarra. Eta bere taldeko aulki altxaraz egin du, beste behin, horren erantzuna, bestaldean, baina bai, pozez gainezka lagunaroko aulkian, aurreko hiruko horrekin. Greziarrak jaun da jabe, Josan. Bai, erasoan buru belarri, alde batean, Papamakarios hemen hasi da, ikusi du aukera baituela Basileiadisek ere hirukoa bilatzeko eta bikai jokatu dute sistema beharetzat. Woods edo Doblas? Doblasena, eta bigarrena da, berak esan du nola ez dute inori ukitu, baina bai, berari adierazi egin diote, oraingoz ez du neurririk hartu Zito Alonso. 11-15, Zisis, Basileiadis bila, barrura Herbeli ondo orain, Keinua, Garbi. Noski, Doblasek ez zuen hor pertsonala egin nahi, ez zuen sartu nahi? Ez, hemendik aurrea zaitasunak izango ditu, hemendik 4 minutu eta 40 segundu gelditzen dira lehenengo laurrenean, bi faltarekin nik uste laiste aldaketa izango duela, babestu beharko duelako Zito Alonsok Kantabriarra. Eta hause da Finlayren lehenengo jaurtiketa 5 minutu terdi jokatu direnean. Orain arte Basileiadisek ondo defendatu du, baina orain naizta zaila zen sartu egin du. Hor Finlay. Zisis.
Era bakarrik, taulan, barrura. Oso ondo. Ziziz oso ondo. Bai, bikaina aprobetxatu du blokeo zuzen hori, bazirudien ez dela iritsiko, baino hor erakutsi du, nolako doiak dituen, eta ze ondo aprobetxatu duen blokeo zuzena, blokeo hortan katietuta gelditu da Finley eta barruraino iritsi da. Neto berriz ere, Ziziz dauka gainean, Neto bera bakarrik, ikutu egin dio Erbelek, eskua sartu ere bai, baina baloi hori ondoko marratik aldu egingo da, zuria da. Eta 2 segundo, Hori da. Jabetzan. Aldaketa bikoitza, horrengoan bai, 2 falta dituzten 2 jokalariak irtengo dira, Doblas eta Papamakarios eta euren ordez Ivan Paunic eta Ikene Ibekue kantxara. Eta zein argi Paunic, Netori esan egin dio, 2 segundu baino ez dira falta. Eta orduan Netok orain, noski, Ibekue gora bidali, 2 segundutan ezin duelako hor pivotak atera baloi hori. Netok. Ez dauka lagunik, Woods, jaurti egin beharko du. Ez da ausartu nik uste. Dena den, ez da konturatuta zegoen Woods jaurti beharra zeukanik. Ba ez dakit zer esan, ikusita jokalari guztiak bazekiten zer zegoen, 2 segundu bakarrik bukatzeko jabetza, eta beak jaso ondoren egia da, hor defenditzaile bat gertu zeukala, baina gutxienez saiatzeko edo probatzeko aukera bat zeukan. Miribilak Txalo artean hartu du, kantxan Salgado. Lehenengo Txaloak, errespetu. Gero Arerioaren taldean dago orain. Basileia dizek irukoa du, ez! Errebotea Hamilton eta Erbelek ikutu dute, baina hartu Wursek hartu du. Atzera, ez du kontrarasoan jokatu nahi. Paunic eta Finley. Paunic berriz ere. Eta Salgado, hauxe izango du Salgado, Santutxukoak, bere lehenengo erasoa gaur. 2 segundu baino ez, barrurantza gutxi, taulan lagunduta, ara! Ez da, beste eskuarekin Uztaia jatsi dulako, bai. Bai. Bestela nola, egon zara inbeste denbora bairean, Woodsena da hori, Ibekueren eskuak hortxe, oso garbi irudia. Errepikapenean, bai, oso garbi. Neko garbi ikusi dugu, Bilbao Basketen ere aldaketak, Rouget, Grimau kantxara. Hor da Grimau. Basileia dizen bila, Ziziz. Hamiltonek laguntza goian, Ziziz bera bakarrik, irten egin beharko du. Grimau, ondo Rouget Grimau, ze Ibekueren besoak oso luzeak dira. Utxartea, Usuek 17, Lagunarok 17. Euskal Derbia Miribilan, Usue Bilbao Basketek 17, Lagunarok 17, berdinduta 6 goitik izan dira Donostiarrak, eta hoxe da partiduko bigarren berdinketa, 6 ere bai, eta ara, ze polita jokaldia, ikusgarria, baina ez du bali horrek, ez da legezkoa noski, ez dago Uztaiari horrela ebatzeri. Salgado. Eta Finley. Woodsek keinua. Oso ondo, Woods berriz ere lauko posizio horretan. Zabalduta jokatzen du, asko irekitzen du kantxa, eta gero baliatu egin du sarrera. Egal pibota moduan min asko egiten du, Egaleko petoa posizio hortan jokatzen badu zaitasun gehiago ditu, bai defenditzeko eta bai kanpotikan bakarrik jokatzeko, baino beste jokalari altu batek defenditzen badu aukera izaten du ez gainditzeko, lehenengo urratsa nahiko azkarra duelako eta jaurtiketa erreza ere bai. Tasito Alonsok bigarren ez egin dio protesta Martínez Fernández baiari, hor falta Finleyri adierazi dioteia, bonusan sartu da talde Donostiarra, eta mendik horrela jaurtiketa libreak izango ditu Bilbao Basketek, baina bai ez dago oso gustora epaileen hainbat erabakiekin, orain arte GBC-ko entrenatzailea. Finley bera ere ez. Aldaketak Bilbao Basketen, Raúl López kantxara, Moerman ere bai. Ikusten ari gera, bost falta dituela Lagunarok momentu enten, eta bakarra, Munbruren falta bakarra. Usue Bilbao Basketeko taldeak, baino ikusita ze faltak pitatu diran, nik ustez faltak izan direla, gutxienez Lagunarorenak. Gero beste aldean ze gertatu den edo ez, percepzio desberdinak izango dira, baino. Woods, lauko posizioan, Ibekue
Laguntza ematera etorri da Gora. Ursek ez du oraingoz buruz-burukoa egin nahi, Jaurti. Eta ikutu egin dio. Pertsonala beraz. Hamiltoni. Eta bi Jaurtiketa. Jaurtitzera zijoanean ikutu egin duelako. Eta beste aldaketa bat izango da GBCen Donostiako taldean. Finlay. Josan, irutzen airzait. Edo susmoa daukat orain arte oso ondo defendatzen ari dela Basileiadis. Mo Finlay. Jaurtiketa bakarra egin dut sartu. Baina ez da ohikoa Finlay horrela ikustea. Baina, ados nago ez, Basileisen defensa orain arte Finlayren gainean, bikaina. Baina ikusten ari gera, ez, partidaren hasieran 3 jokalari txikiekin jokatu duela Lagunarok, etekin handia ateraz. Eta beste aldean 4 jokalari altu zituela Uxue Bilbao Basketek. Gero egokitu egin dute, ez, alde batean eta bestean taldea. Eta oain badirudi, ez, proposamen desberdinak ikusteko aukera izango dela. Basileiadisek Jaurtita sartu. Hirukoa eman aldiote. Bai. Hirukoa beraz, hirukoa Basileiadisi eta lehenengoz aurretik ipini dira bilbotarrak. 22 eta 21. Basileiadisek sartutako hiruko horri esker. Baita Sito Alonso kera bat aldatu du bostekoak Guille Rubiorekin batera, Dani Diez ere kantxaratu baita. Ara, Paunic nondik sartu den, sarri egiten du jokaldi hori, eta gero Rubiok bukatu du. Ondo bilatzen du ondoko marra hori, barnekaldi horietan oso jokalari indartsua da, ez, potentziuna, eta hor nahiko zaila izaten da gelditzea. Basileiadis. Urratsa. Bi aldiz eskatu ditu pertsonalak Basileiadisek eta ez egiteko teatrorik orain hortxe daukazue berriketa. Oso garbi ikusi duzue berriketa, ez? Rakovic kantxara, Hamiltonen lekuan. Eta zutan, Fotis Katxikariz. Hamiltoni bota dizkionak orain, kantxatik irten denean, izugarriak izan dira. 22 eta 23, minutua, pasatxo, Salgadoren irukoa da, Barrura Salgado. Bakarrik utzi ezkero, ez du bibider pentsatuko. Eta nahiko ondo ezautzen du distantzia hori, ez, blokeo zuzen batean aukera izaten badu, berdin zaio 7-8 metrotikan jokatzea eta aukera izan ezkeo, esan duzu moduan, gutxitan izango ditu zalantzat. Ibekueri orain, pertsonala joan egin zaio Rakovic, ondoko marratik, eta besoa ipini dio, besoa luzatu dio. Hala ikusi dute behintzat epaileak. Eta hain Perez, ez argitzen zergatikan pitatu dioten falta hori. Ukondoa ez bakarrik kokatu izan dulako, baizik bultza egin dulako. Lehenengoa sartu egin du Rakovicek, aurreneko puntua da, hor daukazu errepikapena. Eta adi Rakoviciz, orain arte denboraldi honetan bitalde hauek elkarren aurka jokatu duten partia bakoitzan, oso ondo jokatu baitu, zenbaki honak egin baititu beti Lagunaroren aurka, serbiarrak, Rakovicek. Basileiadis, orain pertsonala Rubio, garbia. Basileiadisek egiten ditu keinuak, ikutzen dituenean eta ikutzen dutenean, oso kanporantzako persona da Basileiadis eta jokoan ere bai, eta batzutan epailei ez zaizkie gustatzen. Ez, hala ere beha horrelakoa da, ez orain bakarrik, gaurko partidan, baizik partida guztietan. Hala ere gogortasuna erabiltzen ari da Lagunaro, azkeneko defensa hauetan. Eta Sito Alonso ez dago gustora, ez? Ikusita zenbat jaurtiketa libreari iran lortzen, bilbotarrak barnekaldi guztietan, ez? Hor nahiko asarre ikusi dugu Sito Alonso aurpegia esanguratsua zen. Guille Rubiorekin, bai, zeren hor saiatu inbertzuen, ez? Kataluniarrak hor zerbait asmatzeko, ez? Defensa horretan. 4-4, jaurtiketa libreetan Basileiadisek 10 puntu egin ditu dagoeneko. Eta beste datu bat ere bai, Finlay, kantxan egon den artean bintzat, ondo defendatu du. Eta lehia ederra orain antolatzaile postuan Javi Salgado eta Raul Lopezen artean. Haze nolako bilo galari, antolatzaile puska horrez horrek. Eta beraien artean ere gogoa izango dute hor, ez da? Bata besteari zertako gauza diren, zer egiteko gauza diren erakusteko. Paunic. Baloia jokatzera eta agintzera laguntza emanez. Diez, labandu eginda. Estropozu egindu hor Diezek. Azken segundua zen horregatik edozein modutan Jaurti hor.
bukatu dela jabetzen. Bai, ez du usteiri jo. Hori da. Orduan Baloia, beltza. Uxuerentzat, baloia. Bai, eta hemen zurrumurruak izan dira armaietatik. Hor mugan gainditu dulako erdiko marra, 8 segundu pasa ondoren, eta ez dakit hortxe, zalantza izan da jokaldi hori. Pilepitz kantxan da, azken 23 segundu hauek jokatzeko. Jabetza bakarra izango du, normalean bintzat, Bilbao Basketek. Eta Grimau eta Raul elkarrekin berriketan zer egin behar duten esanez. Mugitzeko, Grimau, bera aleginduko aldaba, sarrera egiten. Hor da Ruge, keinua, kanporantza. Ez dut ikusi, Ibekueri. Ibekueri adierazi diote. Bila urtiketa libre izango da. Ez da konforme Sito Alonso eta Utxartea eskatu du. Oraindik ere gero beste 5 segundu geldituko dira. 25 da 26 da markagailuan, Josan. Bai, erasoko jokoa erabiltzen ari dira alde baten eta bestean, eta Sito Alonso azarreotea normala da, ikusita zenbat argi dauden piztuta alde batean, 8 falta personala, dara matza eta 2 bakarra ikusi hori basketek. Sito entzun du. We look for Raúl or Paulin to drive all the way. But they don't shoot. They have to shoot. Now, they score. Morris later, after the free throw, and Javi. Raúl, Boots. Raúl, Morris, Guille, bad pick for Morris. Okay? Boots, Salgado, Morris, Raúl, that pick, go and try to score. If they score, Horba, bi aukerak noski. Bata, errebotea jasotzen baldin badute eta bestea betik ondoko marratik atera behar baldin badute. Ia 5 segundu gelditzen dira momentu honetan, jaurtiketa libre ondoren aukera neko denbora da, zerbait bilatzeko, hala ere ikusin behar, errebotea izaten bada, segundu batzuk ere murriztu egiten dira. Bai, nik ulertu dut bintzat, Paunitxi edo Netori emateko, haiek berehala beste uztaia bila dezaten, azkar eta buruzburuko jokaldian. Eta zeina, berdin duta. Bi jokalariek dira azkarrenak momentuetan Lagunaron, kantxa. Eta nola sartu egin dituen biak Ruge Grimauk orain aldaketak. Eta B plana egin marko dute orain. Filnerintza. Estoi betik atera eta ikusko. Ia 5 segundu, baina lehenengo baloia jokoan ipini behar. Neto, jaso du, bado aurrera. Pertsonala egin dio Lopez. Normala, bonusean sartu gabe, 3. Oaindikan, taldeko 3. falta laurden honetan. Eta oaindikan aukera izango du, Usoi Basketek beste bat egiteko, beharra, baldin bada. 3 segundu. Hor daukazue kronoa lehenengo laurden hau amaitzeko. Oso berdinduta Euskal Derbia gaur hemen Miribilan. Salgado. Jaurti egingo du Salgadok, beste pertsonal bat egin diote. Eta ja segundu bat baino gutxiago. Segundu bat baino gutxiago. Ibekuerentzat hain, agian, aldaketa egiteko aukerari baldin badauka, birrinketaren bat bilatzeko edo zaflararen bat. Gora bidali baloia, ez da? Bai, eta beste aldean. Erantzuna Hamilton. Hamilton kantxan, defenditzeko, mugimendu hori. Rubio kanpoian ipiniko du baloia seguruenik. Eta egin dezatela jauzi. Gutzena, ez! Eman dio denbora jaurtitzeko, Eman dio denbora jaurtitzeko gutxi, hori zen prestatutako jokaldia 27 Usue Bilbao Basketek, 26 Lagunarok, bukatu da lehenengo laurdena. Euskal Derbia Endesa Ligako 22. jardunaldi honetan. Miribilan Usue Bilbao Basketek 27, 26 Lagunarok, lehenengo laurdena bukatu denean, partidua oso berdinduta doa, 6-17, orain 27 eta 26, eta Sito Alonsoren aurpegiari begiratu ezkero arduratuta dago, baina emaitza oraingoz oso parekoa da. Bai, hala ere entrenatzaile batzek badaki ez zailtasunak izango diren partidan zehar.
eta nik uste aurrera begira dagoela Sito Alonso, ez? 3 jokalari bi faltakin lehenengo laurdenean eta horregatik dago azarre eta kezkatuta. Presidenteak ere ikusi ditugu, Sabovic, smartphoneari eman da eman, Álvaro Bilbao ere alboan, hasira, bigarren laurdena bat goitik dago, Uxue, trapa egin diote hor, Grimauri, ez da asko arduratu, Rakovic, bai, alde batera kanpora eman naiz dion, gero barrura, Urratsak azkenean, bai, noskitu da egin du eta, zalantza egin du, eta iruditu zait Raul Lópezek esan diola, holako nik emango ditu. Bai. Ez da? Lehi eman baloi hori. Hori da, holakoak eta holako paseak egin. Hala ere Muerman hor, engainatu egin du, ez Muermanek bakarrik bere defentsa. Ez. Hala ere, bueno, pase hori zertarako eman, ez esku batekin. Salgado eta López. Paunicek Rubio nahi du alboan. Aurkitu du Rubio. Ez da sartu jaurtiketa hori, baina errebotea berriro ere Rubiok berak. Eta azkenean pertsonalak Bilbao. Nik ez dut argi ikusi, baina armailetatik, armailean zeudenek bertatik ikusi dute eta guztiok altxatu dira aldi berean, protestaka. Gainera errorizaio behar bada? Bueno, nik uste Tor Grimau ondo kokatuta zegoela, ez? Bere lekua erabiliz, besoak altxata, eta bere aurka joan da eta desorekatu egin da, ez? Horran zerki pixkat egin ondoren, etekin izugarria, atera du hor Guille Rubio. Paunicek jaurti du, ez du asmatu, eta baloia beltza izango da. Bizkor jokatu nahi zuen hor Raul López, baina ez, ondo moztu dute baloia, ondo, pase lerroa, pase marra hori, eta orain Salgado da, eraso antolatzeko erantzukizuna daukan mutila. Ze polita den Salgado eta Raul López elkarri kontra ikusten. Bai, ondo jokatzen dute gainean, ondo manejatzen dute baloia, oso zaila da lapurtzea, bai batik besteari, eta hor borroka polita ikusteko aukera izango dugu, ez? Partidan zehar, aulkitikan irten da bi antolatzailea. Doblasen kontra Rakovic orain, esku bakar batez, ez. Ez da sartu eta hirugarrena du Doblasek. Hirugarrena da Doblasena, eta Juan zuk aurrean daukazu, baina Sito. Bueno, oraindik ez du neurririk hartu, beste behin nahiago izan du pixkat itxarotea, baina noski bera neko ernegatuta geratu da, erabaki horrekin, adierazi dioten unean, noski imintzioak eta egin ditu, baitaki oso garrantzitsua dela David Doblas, honetan bere taldearentzat, eta baldintzatu egingo duela hirugarren falta honek Santanderko jokalaria. Sekulako partida egin zuen Doblasek joaten astean esate baterako, Valladoliden kontra, jaundan jabe izan zen barrukaldean. Eta David Doblas portilla da, ez? Bere pivot sendoena, haundiena, eta pivota bakarra hori da, ez? Lagunaron, eta horregatikan Sito Alonsoren kezka. Papa Makarios, ez dauka biderik, jaurti egin behar, Motz, labur, errebotea Rakovicek. Errebotea edo baloiak eskuetan hartu. Bai, lehenengo laurdenean, bai Papa Makarios alde batean eta Basileia bestean, 8 eta 10 puntuekin greziarrak izan dira hoberenak, ez bakoitza bere taldean. Eta hor Mormanek, bazekien, Doblas hirurekin dagoela eta horregatik joan da, bere kontra. Ze ez da normala, Morman jokaldi hori horpean egiten ikustea, baloia Lagunarokoentza da. Aldaketa bai egin du Sito Alonso, barne jokokoa gainera, baina ez du David Doblas kendu, ezek eta Guille Rubio bere ordez Quintel Bultz berriro kantxan. Salgado, Irugoitik, Bilbotarrak Euskal Derbian, Miribilan. Paunicek, Katzikarisek ondo ezagutzen duen jokalaria da. Grezian zegoela, Arisen okerrezpanago, hilabetez ikuzuen bere aginduetara eta. Gainera esan du, berak eskatu zuela, Paunicen fitxaketa eta oso gustuko duen jokalaria dela. Energia aipatu du, energia ematen diola taldeari. Busek bakarrik, honek talentua, klasea daukaz. Errestasuna erakusten du jokaldi guztietan, ez? Baina beste batzuetan ere moltetasuna ere bai, Horregatik ez dago jendea, bai, azarre goten da askotan beharekin, baina bea horrelakoa da, ez? Motelantxan jokatzen du, baina kalitatea izugarria daukan jokalaria. Ara zer egin duen orain, Grimau, eta etzen konforme gainera, pertsonala nahi zuen. 31 eta 28, Irugoitik. Bilbao basket orain arteko diferentziarik handiena hause da, Bilbotarren alde. Donostiarrak 6 goitik ere izan dira.
Nahastu egin da Paunic, Papamakariosek keinua bai, 4 segundu ditu. Jabetzan, jaurti egin beharko du ba, urratxa. Ondo ari da defenditzen oain, zerbait gehiago tenkatu du defentsa Uxue Bilbao Basketek eta oain Grimaurekin eta Pile Pitxekin kanpokaldean eta Geur Raul López Javi Salgadoren gainean ezinean ikusten ari gera, talde gipuzkoarra. Irekita jokatzen ari dira, baina ez dute aurkitzen, pasabide bat ere eta barrukaldean jokatzeko zailtasun izugarria. Rakovic. Pile Pitxi emanez. Galdu egin du hor, Pile Pitxek baloia Sarrek atxikariz. Eta orain, Salgado badoa Bizkor, Papamakarios. Woods. Urratxa, irterakoan. Bai. NBA, hori estatu batuetako ohitura da, badakizue. Portland Trail Blazerren jokatu zuen, gero New Yorken da Miamin ere bai. Woodsek, 167 partidu jokatu zituen. Sabonisekin ere bai urte bat, Portlanden. Eta berotu dira Miribilako zaleak. Ez du asmatu hor Pile Pitxek. Nik uste Pile Pitxek esan duela Finlayren altuera badukanik. Beraz, bere kontra limanago jaurti egingo dut. Eta aste artean ez zuen minutu bakar ere jokatu, eskolta kroatziarrak. Einik uneren batean ez zuen armaietatik jendeak eskatzen bere parte hartzea. Ide batez Butzek, beste iruko bat. Irukoa bai, irukoa sartu du Butzek. Bakarrik utzi ezkero, esan dugu, honek doaiak baditu. Bai jaurtitzeko eta baita sarrerak egiteko ere, berriren partidua berdinduta, 21. Bilbao Basketeko 21. GBC. Morman, Garura Rakovic'i, Douglasen kontra dago, joan egingo da bere kontra. Bueltardia eman da jaurti egin nahi izan du, ez da esmatu. Bai, lehen bere aurkan nahi zuen jokatu kanpokadetikan, hor nabarme xamar gelditu da hori ez zela bere lekua, baina nahi zion atera, nalagoaren falta Douglasi, ez dute lortu, eta hala ere adibentruz jokatu du Uxue Bilbao Basket, hor beko zutonean, Rakovic entzat, baina hor barrukaldea jokatu balu agian, bai, ez, baina buelta erdi hortan, arazo gutxi, sortu ditu. Eta Pile Pitxi adierazi dute falta hori lehen komentatzen ari nintzen, ez zuela jokatu aste artean Rigaren aurka, eta jendeak batez ere ikusita Basile izen partiak askarra bera kantxaratzea eskatu zuela, baina katxikarizek ez zuen, ez zion minutu bakarra ere eman. Eta orain Finlayek ies egin dio Pile Pitxi, ez da defentsa bera Basilea izek edo Pile Pitxek Finlayri egin diotena, orain hartu bin. Ezkeinu bat egin dio eta Bizkarra eneko errez harrapatu, aurra aukera izaten badu eta baloia eskuetan hartzen badu Finlayek, arrisku izugarria sortzen duen jokalaria da, eraso. Aurretik da berriz ere Lagunaro, 21 eta 33. Ari dudi talde honekin. Hormanena. Bueno, esan behar dugu, ala ere Uxue Bilbao Basketek bigarren taldearekin ari da jokatzen, ez? Bostekoa eserita dauka momentu honetan, laurden honetan, eta pixkanaka egokitu egingo du, ez? Katzikarizek bai bere taldea gutxienez kanpokaldetikan, ez? Beharra daukalako, eta zerbait gogortu beharko duelako bere defensa hori eta erasoan ere beste zerbait ere bai, ez? Produzioa bilatzeko. Errenkaldoa hor, Morman ala nere irudipena da. Hasiera batean bai bazirudien, gainera lurrera begirazi joan, pixkate min keinuak egiten, baina ez dut uste zer larririk izango duen. Raul López, beda bakarrik. Urbildu, keinua, barrura Rakovic'i, pertsonala egin dio gutxe, bai. Hor, kolpea jo bakarrik ez, ebatu heldu ere egin du ia. Bai, hor errestasun gutxi, ez? Busek ere bazekien hor Rakovicek aukera bazeukala, ondo bukatzeko jokaldi hori, hala ere meritua izan da Raul Lópezena, ez? Ze jokaldia egin duen, nola egin dion ies bere defenditzeari eta nolako asistentzia banatu dion Rakovic'i. Barrura, lehenengoa, Serbiarrak 28 urte bete zituen, joan den aste artean posti zegoen mutila gero. Riga kanpoan utzi zutelako eta final aurrenetan Ulmen kontra jokatuko dutelako Eurocup. Berdinduta berriro ere, 33 eta 33. Osan? Bai, partida gogorra dijoa, ez? Eta ematen du bide hortatikan joango dela lehenengo zatia. Bi taldeak buru belarri lehenengo laurdenean erasoko jokoan eta bain zaitasun gehiago, ez? Defensa gogortu egin dira pixka bat. Barrura! Hala ere, Butzek gaur saskia oso ondia ikusten du. Bai. Ondo, bikoa dela uste dut.
Bai, bikoa da. Ahí está, horregatik. Dagoeneko 14 puntu dara Hori da. Eta hau da guz, azken 5 partiduetan 10 puntutik gora beti. Orain hirukoa Basileiadisek, barrura! Bete-betean, erantzuna! Bilbao Basketek ere. Bai, erantzuna azkar emanezkeo, gauzak berdin gelditzen dira, ez? Eta Basileiadisek... Berdin ez? Batek hirukoa, beste bikoa? Bai. Hala ere horrelako jokaldiak psikologikoak izaten dira askotan, ez? Eta zuk sartzen batzunik ere bai, eta hemen nago. Eta Basileiadisen partida orain arte izugarria ere. Grimau. Nola ba, betik jaurki du hor Grimau. Papa Makarioz gainganean zeukan eta hor dago errepikapena. Etzen bat ere erraza hori esku bakar bat ez dola jaurkitzea. Hala ere Eusebio Basketek asko jokatzen duen jokaldia da, bai Munbrurekin eta Grimorekin, ez? Hor behiko zutoinean eta puntu asko lortzen ditu eta falta personal asko ere pilatu. Azkar jokatu nahi zuen hor, Herbelek. Laguntzera etortzeko Raul Lópezek, pertsonala Papa Makarioz. Hirugarrena honek ere. Azkenean bai, David Doblas badatorre aulkira. Papa Makarioz bera ere bai. Raul Neto eta Ebeko ikantxara eta lehen komentatu dugu. Mormanek arazoak izan zitzakela hor bere oinean. Bai, eskuin oineko behatz potoloan arazoren bat du eta orain medikoen esku dago. Herbel. Basileiaiz, Rako, esku bakar bat ez egin nahi zuen jokaldia, ez du asmatu Rakovicek. Hor beste pausu bat egitea ere bat zeukan. Baina... Ibeko aurrean. Bai, horregatikan erabaki du, ez? Edo bestela gelditu eta jaurtiketa arrunta bat egitea, ez? Hor distantzia hortatik puntu asko lortzen ditu Rakovicek. Herbeli utzi dio, txapela! Oraingoan Ibekuek, Basileiadisek, gero, bikoa! Eta utxartea, 40 ditu Usue Bilbao Basketek, 35 Lagunaro GBC. 40 eta 35 aurretira Bilbao Basket, miribilan jokatzen ari den Euskal Derbi honetan. 22. jardunaldian gaude. Sailkapenean zuloan dago Donostiako taldea eta bilbotarrak berriz 5. dira 13 garaipenekin, baina hori orain arte bintzat diferentzia hori tarte hori ez dugu ikusi kantxan. Ez nahiko parekatua dijoa partida, ez? Markagailuak adierazten du zer dagon kantxan gainean. Orain arte ikusten ari gera Usue Bilbao Basket ohikoa, ez? Beti jokatzen duen moduan. Eta beste aldean, ikusten ari gera hobekuntza izugarri egiten ari den talde bat, ez? Gaur buru belarri sartuta dago partidan, ea lortzen duen zerbait hemen Bilbon, zailtasunak, baina hala ere, begira, ez? Hirukoa Finlek, nik uste bazteukala gogoa, estatu batuarrak, ze gainganean dauka Basileiadiz denbora guztian da esan du, jokaldi hau neri eman. Baina baloia eskuetan baldin badu, Basileizek zailtasun gehiago ditu defenditzeko, eta horregatikan nahi zuen jokatu bere aurka. Barrura Rakovici, Ibeko eta Rakovic, bera bakarri Rakovicek, Serbiarrak ondo, taulan lagunduta. Etzen erreza, Ez? Eraman egin du Ibekuek poliki bazterrera, eta horregatik taulan lagunduta behar bada. Neto eta Zisis dira orain bi antolatzaileak, Munbru aspaldi ez du ikusi. Orain txobertan ditu du Katxugarizek. Bai. Finley eta Basileiadiz, Woodsen hirukoa da, ez! Errebotea Basileiadisek. Laukoa bitartea, tartea, diferentzia. Herbelek hiruko keinua egin, barrura eman Rakovici, labur. Errebotea, Herbelek itutu, azkenean Grimauri eman dio. Eta berriro 24 segunduko jabetza izango dute beltzek. Herbel, norantza aldatuz jokoan, Basileiadiz, Zisisen bila. Neto kateatuta gelditu da, kanpora Herbel, hirukoa du, barrura! Hirukoa barrura, Herbelek, eta utxartea berriz ere, 42 Usuek, 45 orain, 18 Lagunaro. Berrogeita bost, Usue Bilbao Basket, 18 Lagunarok, Euskal Derbian, minibilan. Joko ikusgarria eta erasokorra ere bai, puntu asko dira. Partida polita dijoa, ez? Egia da, Sito Alonsok esan duena astean zehar, ez? Bere filosofiai zoinezkeo,
beak nahi zuen jokoa eskaintzen ari da Lagunaro, ez, erasoko jokoa erabiliz. Ez da ari itxarotzen ea zer egiten duen Uxue Bilbao Basketek, nahiko garbi jokatzen ari da bere aurka, aurrez aurre, eta beste aldean ikusten ari gera, Uxue Bilbao Basket haundi bat, ez, astean zehar jokatu zuen partida izugarria, eta gaur ere partida bikaina betetzen ari da. Horre oskortu eginda Paunitx edo ez zuen bestela beste irtenbiderik. Zisisek, irukoa, bai! Ala bikoa da. Irukoa. Ez dakipa. Bikoa. Bai, zenan bikoa. Bai, bikoa. Berak irukoa eskatu du. Hemen errepikapenean. Epaile batek irukoa eman du, baina horre alboan zegoen Perez-Perezek irukoa eman du. Bikoa eman du. Bikoa azkenean. Zisisen jaurtiketa hori 47 eta 28, orain arteko diferentziarik handiena Ibepkue. Sartu egin du Ibepkuek. Txikitzeko aukerarik ez du izan, baina sartzeko bai. Zisis, azken jabetza 10 segundu baino ez, lehenengo zatia bukatzeko. Bost. Zisis bera bakarrik, Rakovitxi, txapela Butzek, azken jaurtiketa Basileiadisek ez. Ez da sartu. Bukatu da lehenengo zatia, Uxue Bilbao Basketek 47 Euskal Derbian, Lagunarok 47 goitik, Bizkaitarrak. Orain, albistegia, gero arte. Arratsaldeon eta ongi etorri da noi. Endesa Liga dau, Endesa Ligan Euskal Derbia 22. jardunaldi honetan 47 Uxue Bilbao Basketek 40 Lagunarok lehenengo zatia bukatu denean. Jokaldirik ikusgarrienak ari gara orain dastatzen, izan ere partidua gozatzeko modukoa baitoa, kanpoan hotz, baina barruan hemen epel, Josean. Egia da, ez, hotz kanpoan esaten duzu moduan, eta hemen giro izugarria bizitzen ari gera, ez, partida polita ikusteko, berdintasun izugarria azkeneko 2 minutuan lortu du, ez, luzatzea zerbait gehiago markagailua bere alde Uxue Bilbao Basketek, baina esan behar dugu, ez, partida polita, proposamen bitxiak ere ikusi ditugu momentu batzuetan, eta badirudi, ez, zerbait hobeto kudeatu duela bere aulkia Fotis Katxikarisek Zito Alonso baino, ez. Berez talde handiagoa, luzeagoa, bai. Presupuesto gehiago egitekoa dauka. Eta bi baliabide garrantzitsuak 3 falta personalekin izatea bigarren laurdenean, Zito Alonsorentzat kezkagarri izan da, ez, eta agian gehiegi baldintzatu du Lagunaren jokoa. Hasi da bigarren zatia, esan bezala 47 eta 40. Lehenengo zatiko datuei begiratu ezkero, hor da lehenengo lapurketa, ez du sartu, Basileiadisek. Eta Finley orain bestaldean irukoa, erantzuna, ez da honek ere, errebotea Doblasek. Zera? Bai, ziztu bizian hasi dira, ez? Alde batean eta bestean, akatsak ikusten ari gera, baina hala ere abiaduraz. Orain pertsonala, Mumbruk egin dio Doblasi. Eta Basileiadisek horre, huts galanta egin du, baina esan behar dago lentzatian 15 puntu sartu, 20ko balorazioa iritsi dela, eta ez baian zer azkeneko jardunaldietan, batez ere Rigaren aurkako partidan oso errendimendu kaskarra izan zuelako, ondoren ere galdetu egin diote Katxikarisi, Kostasen errendimenduenen gatik esan du, bera ez dagoela kezkatuta, eta lehenagola geroago berreskuratuko zutela, beira, gaur sekulako partida Kostas Basileiadisek. Finleyk sartu egin du. Lehenengo saskiratzea Donostiarrentzat, berriro ere iesiz zegoan hor Finley, eta pertsonala Basileiadisek. Badirudi, bizkorrago, erneago kantxaratu direla Donostiarra bigarren zati honetan, naiz eta Basileiadisek aurreneko baloiura lapurtu duen. Bai, hala ematen du, ez? Badirudi, erasoko joko hortan beste abiaduraren bat nahi diola sartu Lagunarok. Hurbiltzeko markagailuan, ez, aldan azkarrena, eta berriz ere, bastian sartuta egoteko. Irukoa Papamakariosek, ez, errebotea Hamiltonen. Eta baloia Zisisi. Ostekoan, Zisis, Basileiadis, Mumbru, Herbel eta Hamilton baitaude. Ara, irukoa orain Hamiltonek egiten ditu noizean behin, eta noski, ez da ezagutu. Hori joko asko zabaltzea da. Bai, lehenengo zatian 4 puntu bakarrik daraman, ez? Eta horre, bazirudien Katxikaris etxola oso gustora, ez, bere lanarekin, eta momentu honetan ardurak hartu nahian ikusten dugu.
Motz, labur gelditu zaio baloia Douglasi. Hamilton banoa ziztu bizian, bestaldera. Baina pibota da, hau ez da joko antolatzailea. Beso luzeak eta hankak ere zangoak oso luzea ditu. Eta horrela, zailagoa da baloia kontrolatzea. Nahi gabe, galdu du. Baziru dien, ez, nahi zuela iritsi, saskiraino eta momentu batean gelditu egin da. Finlay, Douglas, ezin Douglasek. Joan etorreko partidua da ikusten ari garena momentu honetan. Ezinez erasoan bitaldeak, Douglasi hor bakar-bakarrik, Herbel laguntzera. Txapela, Hamiltonek eta pertsonala eginez. Epaileen ustez. Behinta berriro, saiatu da hor David Douglas, ikusgarri bere jarrera, bere alegina, eta azkenean, bueno, bintzate atera du. Jaurteketak izango ditu bai, Douglasek. Valladolid eta Unikajaren arteko partiduare jokoan da. Valladolid 60, Unicaja 74. 30 minutu jokatu direnean. Azken laurdenean sartuko direnean. Unicaja buelta eman dio, norgehiagokari. Bigarrena barrura, Douglasek, Zisis orain. Baloia gorantza eramanez, Mumbrú eta Hamilton. Mumbruri hor alejupa eman diote, baina Netok sekulako jauzia egin eta eragotzi behintzat egin du, baina personala. Bai, neko garbia, ez, hor nahi zuen jokatu Eusebio Basketek Mumbrurekin, mosketa hortan aukera batzukalako, ez, baloia saskien inguruan jasotzeko, eta hor Neto laguntza hortan justu xaman iritsi da eta falta egin du. Hemen ikusteko aukera izango dugu, ez, atzetikan nola desorekatu duen egaleko Kataluniara. Mumbruken barrura, bigarrena, laugarren puntua du Alex Mumbruk. Gaur, aserako bostekoan ipini du, bai, partidua hasi denean da baita orain ere, baina Douglas, bera bakarrik hiru gizonen kontra. Hor erasoan, da sartu egin du, beraz, 6koa da diferentzia Bilbao Basketen alde. Datuei begiratu ezkero, 6 goitik izan da momentu batez. Lagunaro, partiduaren aseran, 6-12 esate baterako, gero 7 goitik ere egonda Bilbao Basket. Eta susmoa edo itxura ematen du partiduak nahasi egin dela apur bat bigarren zati honetan. Bai, ala ematen du, disiplina gehiagorekin jokatzen ari zen Eusebio Basket Lagunararen aurka, defensa ona bete ondoren Finlayren gainean, Basilea izekin. Baina baina atentzioa pixka bat jatsi egin duela Basilea izek Finlayrekin eta Finlayk baloi gehiago dauzka eskuetan. Barnekaldia bilatzeko, asistentzia banatzeko eta badirudi gustuago ari dela jokatzen estatu bat. Entzun egin dizu, Josan. Basilea dizen kanpoko jaurtiketa bikoa kateatuta gelditu da eta Finlay blokeoan. Bai, defensan zaitasun gehiago dituen jokalaria da, ez, erasotzailea da eta Basilea ere bai, ez, hala ere ondo jokatzen ari dira alkarren kontra eta eskaintza bikaina, ez, ari dira erakusten. Eta Douglasi baloiak barrura, bigarren zati honetan, 10 puntu sartu ditu orain arte Douglasek, 14 Quintel Wutzek. Baloiak lehenengo zatian. Horta Zizisek, Netori egin dion personalaren errepikapena, baloia erasoan, zuria, Donostiarrentzat. Zutakoa hor, Netok eta Wutzek hartu dute, eurek bata bestearen kontra talde berekoak izanik. Ara zer egin duen Wutzek. Ikusgarria da mutila benetan. Saskibaloian zein dotore jokatu liteken erakutsi egiten dugu. Jokatzen duen bakoitzeko. Eta egia da, hobekuntza nabaria egin duela Donostiarren mesederako. Urratsak horren Hamiltoni. Bai, ez da oso ondo kantxaratu bigarren zati honetan Brooklyneko pivotak eta badoa aulkira. Zolo artean berordez Rakovic berriro izango ditu minutuak, lehen zitu horren ondo aprobetxatu, ondo hasi da, puntu batzuk lortu ditu, baina ere huts batzuk egin ditu. Dezagune orain guanen zela moldatzen den pivot serbiarra. Ze Josean, askotan esan dugu, baina Lagunaro pazientzia eukidu gero, Wutzekin. Pazientzia izugarria, ez, aldaketa asko egin duen taldea da.
eta azkenean badirudi lortu dutela, ez? Horeka pixka bat kanpokaldetikan eta barrukaldean, eta Finleyen etorrerak ere eskortu egin duela, ez? Quintel Woods eta beste aukera batzuk ere banatu, ez? Taldean. Baiz, 3 modura etorri zen, 4 modura jokatzen ari da orain. Ez du balio. 24 segunduak amaituta ziren Finleyri baloi hori iritsi zaionerako. Esaten ari ginen, Woodsen eraldaketa hori. Sito Alonso konfiantza eman egin dio, Korolev Hansen, ez da. Eta azken partiduetan, bai puntuetan eta bai defentsan erantzuten ari da. Eta la posizio hortan, esan duzu moduan, etekin jamaten ari dio, ez? Bere taldeari, baino Ibekuen zenbakiak beherak nabarmen egin dute, ez? Eta beste jokalari bat ere desagertu eginda, ez? Finley etorri da, eta Dani Diezen errotazioak oso laburra dira momentu. Neto jokaldia antolatu. Hiruko jaurtiketa ez, errebotea Rakovicek. Eta partidua berriro ere hortxe dauka. Lagunarok 54 eta 50. Rakovic Mumbrú. Rakovic berriz ere, lasai jokatzeko dio Basilei Adisek. Zisis, oraindik 7 segundu dira. Joan eginda hor, eta balekoa dela, bai. Balekoa dela, Zisisentzat eta jaurtiketa librea izango du gainera, Gaigarria. Bai, Perezek ez zeukan angulorik saskidean azpitikan ikusteko, ez? Ea ikutu duen edo taula ez, baino nahiko garbi ikusi dute beste bi epailean, ez? Bai Castillok eta bai Martínez Fernandezek. Azalpenak eskatu zor Douglas. Bai, ala ere errepikapenean bazirudien, ez? Taula ikutu ondoren jarri dutela txapela. Jaurtiketa Gaigarria, Zisisek 8 puntu daramatza, ez du asmatu, Netok errebotea. Barrura orain Douglasi, berandu iritsi da Rakovic, Douglasek alde batera eta beste zein ondo egiten duen Douglasek lan hori, barrukaldean behin baloia jasota gero. Bai, ondo mugitzen da, ez? Hobekuntza egin du jokalari honek ere hor mugimendu hietan, oinak oso ondo mugitzen ditu, baloia esku batekin hartzen du errestasunez, eta horrek ematen dio aukera, ez? Gainditzeko defenditzaileak alde batetik edo bestetik. Zisisek irukoa orain, Zisisek, blokeoa ondo egin diote. Hazen olako partida egidan betetzen Greziara, dagoeneko 11 puntu eta 4 asistentzi. Amosteko balorazioa dauka orain arte, eta egia esan, horrela jokatzen ari denean, Raul Lópezek argezake atxeden. Ez dago arazori pentsatuko du Katxikarise. Douglas, Rakovicen kontra, Finley kanpora, Neto kirukoa, ez. Errebotea berriro ere Douglasek. Papamakariosi orain, Greziarraren irukoa, ez. Villarraia. Woods eta Neto, egoteko lasai. Bai, lehenengo zatian iruko marratikan porzentai hobeak zeramatzan Lagunarok, baino saiakera asko egiten ari da, ez? Momentu batzuetan iruko marratikan eta porzentai jatxe egin du, pixka bat. Berriro ere Finley aurre hartu dio Basilei Adisi, eta lehenengo zatian azpimarratu dugu Basilei Adisen defentsa, Finleyren gaina, baina bigarren honetan ez, Bigarren honetan nagusi da estatu batuarra. Baina defentsa eta erasoa Basilei Adisen zenbakiak harrigarriak gaur, Hau izan da boskarren jaurtik eta iruko maratikan, baino 3 sartuta ditu, iraganeko. Ez dira gustora Miribilako zalean, Netok barrura, Douglas. Urratxak, beste behin. Behin eta berriro eskatu dituzte urratxak, erasoaldi honetan Miribilako zaleek, hemen biosketeko zaleek, azenean alaxe adieratzi dute, eta nentxe. Utxartea, 59 Uxuek, 54 Lagunarok. Euskal Derbia, Miribilan 59, Uxue Bilbao Basketek 54 Lagunarok. Aurretik da, bigarren zati osoan zehar, Bilboko taldea, baina ez du amore eman nahi. GBCek, eta ez dut emango gainera. Ez aukerarekin daude oraindikan, ez? Partian sartuta eta ondo ari dira jokatzen, ez? Zailtasun gehiago ditu Uxue Bilbao Basketek bigarren zati hontan puntuak lortzeko, hala ere irabazten ari da laurdena. Begira, berriz ere Zisis, erantzun ditzuna berak hartu nahi du,
Eta noski, Rigari sartu zion iruko garrantzitsuarek behar bada barrua askatu ere egin dio, bigarrena du Jarraian. Porzentai dikainak ari da lortzen Usio Bilbao Basket iruko marratikan. Eunetikan 77, behatzi saiak ere egin ondoren 7 sartuta. Porzentai dikainak iaia arlo guztietan. Eta David Oblasek 10. puntua 3. laurdenean, taldeko bueno, Butzek 16 puntu ditu eta berak 14, baina zera biak aidia oberen erasuan. Poste txikian orain, Mumbrú, Moerman eta Raúl. Berriro, leku berera. Erdiraino etorri, eskubakar batez jaurti eta sartu. Hau da Mumbrú. Bai, eta ondo jokatu du Usio Bilbao Basketek, lehenengo aukeran zail ikusi du galeko Kataluniarrak hor beko zutenean jokatzeko Papamakariosen aurka eta berriz triangulatuz kanpora eta barrukaldea ondo kokatuta hor metro bat irabazi du eta aukera hobeago izan du jokatzea. Raulen pertsonala, bigarrena du Bilbao Basketeko antolatzaileak. Eta jaurtiketak Finlik. Eta laurden honetan gauzak erabat aldatu dira faltei dagokionez, orain arte askoz falta gehiago egin ditu lehenengo bi laurdenetan GBZek, Gipuzkoa Basketek, baina kasu honetan ja 5. du dute beltzezko gizonek eta bestalde GBZek 2 baino ez ditu egin laurden honetan. Jaurtiketa libre bakarra, jaurti eta asmatu ez, biti bat sartu ditu Finlake jaurtiketa libreetan, 5-tik 4 bikoetan eta 2-tik 1 hirukoetan. Asistentzia bat ere mandu. Eta hori zitu Alonsok Paunic jarri du Mumbruren gainean, azkeneko aldaketa honekin. Raúl Lópezen erantzuna zen hori, jaurti bai, sartu ez. Kontrarasoan dator orain Lagunaro, Finley, keinua, badoa bera bakarrik. Lekua aurkitu eta errebotea Rakovic. Pertsonala dela, aldea ere badago gorputzkeran, eta batez ere tamainan eta pixuan. Bai, Jarraian onartu du, beha jokatu du munduaren aurka eta hor errebotearen bila joan ondoren nik uste eskuak sartu ditula, Atxeen, Finleyrentzat eta Doblasentzat. Eta Raúl López hemen arbitroari bere tonoan da bere begiradarekin, mutilonaren itxuraren begirada horrekin, baina Mumbruk esan dio, isildu nahikoa, ba. Ziziz. Zazpikoa da diferentzia, bakarrik gelditu da, jaurti egin du, ara, berriz ere. Askatu du barrua, Zizizek. Izko harria jokatzen, nahi bezala. Bai, orain arte bera da, protagonista. Basileiadisek puntuak 17 sartu ditu, baina Zizizek 16 eta joko antolatu. Bai, eta Raúl Netok ezin du ezer egin bere aurka, oraindik puntu lortu gabe, erneatuta ikusten dugu Brasildarra eta Ziziz nahi bezala, ari da gobernatzen partida. Estudiaso ondo baloia hor esku artean Rubio. Pasea oso azkarra zen eta ez da konturatu, berandu, igerri dio paseari. Eta Mirimiliako zaleak gozatzen berriz ere. Euren taldeak irabazi egingo duela itxura hartu diote partiduari. Papamakarioz irukoa egingo aldu, bai hor da alegina, barrura! Papamacariosek irukoa erantzun modura. Eta azkenengo jaurtiketa ez. Raúl Lópezena 76, Usue Bilbao Basketek 60 Lagunarok, bukatu da 3. laurdena. Amar minutu Euskal Derbia Miribilan bukatzeko, 66 eta 60 markagailuan aurretik dira bizkaitarrak. Atzo futbolean, Realak irabazi egin zion Atletiki, Gipuzkoarren eta Bizkaitarren arteko derbian, gaur berriz, minuturik gehien zuenetan, goitik dira bizkaitarrak hemen Miribilan. Egia da, hasierako minutuetan, 6 eta 12 ere goitik egon dela, Lagunaro, baina gero ez. Gero berdinketa ugari, 27 eta 26, adibidez lehenengo laurdena bukatzerakoan, eta orain 6 goitik Usue, 10 minutu, ea ba! Gogoan izan, bigarren garaipena nahi duela Jarraian Lagunarok eta igaz irabazi zuela, hemen esate baterako, eta orduan luzapenean izan zen, Sergi Bidalek sartutako irukoari esker.
Eta Bilbao Basketek berriz goikaldean jarraitu nahi duela. Grimau oso ondo jokatu dute. Oso ondo jokatu dute orain Bilbotarrek pazientziaz eta aurkariak erotu arte jokatu. Eta Raul López alimentzuz, hemen erakutsi du nolako kalitatea daukan. Bea eskuzabala da, aukera ia bazeukan, ez bea bukatzeko, baino Grimau aurkitu du hor saskian azpian eta asistentzia banatuko. Rubiok behetik eman nahi zion Ibelkueri, pase hori oso zaila zen. Oso zaila zen. Ezinezkoa. Mumbru, poste txikira joan da. Grimau eta Raul. Rakovic. Keinua, jaurtiketa eta pertsonala Ibelku. Orain badirudi jarioa aurkitu duela erasoan. Bilbao Basketek. Errazagoa ari direla jokatzen, nekea ere izan liteke. Lagunarokoen nekea esan nahi dut. Baina azken jokaldietan oso bizkor mugitu dute baloi alde batera eta bestera beltzak. Bai, hala ematen du, sistema gehiago landuz, aldearekin jokatzen ari da momentu batzuetan, ea lortzen duen personal batzuk sartzen, personalako bonusean sartzen Lagunaroko taldea, eta nik uste dut hortan ari da saiatzen, oain kudeatzen ari da partidaren tempoa Raul Lopezekin, eta badirudi, zailtasun gehiago dituela ondo defenditzeko Lagunarok. Bai, ez dakit ze irizpidea da bintzaten gaur, epaileak. Asko bentzat bai. Lehen Doblasen urratsak nik uste ez direla izan, hauek ere zalantzak ditut. Airean zegoen. Bai, gauza arraroa pitatzen dute, mugimendu arraroren bat ikusten badute, urratsak. Bederatze goitik, Bilbao Basket. Salgado keinua, nahastu egin da hor, ez du biderik aurkitu. Eta baloia beltza izango da, ondoko manratik aterako dute Bilbotarrak. Eskuz naizun aldatu baloia, botean bidez Raul Lopezen aurrean, eta hor nahastu egin da, dudamudak izan ditu azken momentuan, eta ies egin dio baloia esku hartetik. Valladolid eta Unikajaren arteko partidua azken minutuan sartuta dago, 80-84, Malagakoa goitik. Etzen jaurtiketa erraza hori, Grimaren jartiketa hori. Eta berriro ere erasoan, 8 minutu pasa partidua bukatzeko, Lagunaro ez da amore ematen duen talde horietarikoa. Gogoan izan, Estudiantes edo Unikajaren kontrako partidua. Woods Mormanen kontra, kanpora atera, Grimauk ikutu, eta 3 segundu. 3 segundu izango ditu. Lagunarok jokaldia bukatzeko, jabetza hau osatzeko. Eta defensa eskatu zenen Woodsek irukoa du, ez! Baina jaurti egin dute, ondo asmatu dute hor, jokaldian. Morman hor despistatuta behar bada, Raul López, kanpora, Rakovic. Grimau, botean igerri egin dio Papamakariosek, kontrarasoa du Lagunaro, Papamakarios. Eta pasua. Urratsak, Papamakariosek egindako. Berriz ere, Josean? Bai, nire ikuspuntutik zetuzte baino. Holakotan beti esaten duzu, kursilloren bat izan aldute. Hala ematen du, noiz behinka. Bat, bi. Bai, azken momentuan, azken momentuan hirugarrena, arrazoia zeukan, bai. Aurrean jarri zaio Raul López, bai. Beste txak bat eman du. Baliek, ondo ikusi dute, gu baino beto. Ni baino beto, egintzat. Guk errepikapenean, igerri diogu eta. Raul López, Mumbru, gora begiratu, ez du jaurti irukorik. Pikoa, barrurantza sartuta, Woodsek ikutu. Errebotea berrirore zuria zen, baina ez da iritsi Paunic. Haze borroka, errebotean ere. 23, dara matzan Usio Bilbao Basketek eta 23. Lagunaro. Berdinketa beraz. Erreboteetan, Rakovic eta Morman. Rakovicen partida ere Hamiltonena baino hobeagoa, 7 puntu eta... Barkatu, 8 puntu eta 7 errebote. Dara matzan. Aspaldian horrela da, Gogoan daukagu, Hamilton estatu batuetara joan zela, arazo batzuk zituenan, pertsonalak, seguru kontuak eta horrela. Baina, gora bera horietan, denboraldi batean betik izaten dira gora berak, bai fisikoak, bai bestelakoak, ez da. Orain,
behera dagoela esango nukenik, baina Gabonetatik bueltan. Bai, Gabonetik bueltan nik uste bere zenbakiak okerrera egin dutela, ez? Baina hortarako dako Usue Basketek talde luzea, barrukaldean ere jende indartsua. Eta kontuan izan behar dugu gainaz Munbruk ere aukera badituela, ez? Alpibot moduan jokatzeko hor barrukaldean. Eta errotazioa, bai, nahiko ondo zainduta jokatela, eta Sam, kontuz, ez? Sam, noiz behinka ere aukera izaten ditu minutua jokatzeko, eta nahiko ondo betetzen ditu bere aukera. Irukoa Papamakariosek, ez! Eta errebotea Moermanek. 10 goitik dago Usue, eta ez dakipanik bizkorregi jokatzen ez ote diren hasi azken erasoetan donostiarrak. Bai, atzetikan ikusten dira, eta Iruko marra sarritan bilatzen ari dira, ez? Dagoeneko eta bat Iruko egin ditu Lagunarok, eta ez dakit desorekaren bat egin duen, ez, bigarren zatian bere jokoan. Beste aldean 10 bakarrik egin ditu Usue Basketek 7 sartzeko, ez, porzentai bikainak. Horeka gehiagorekin ari da jokatzen. Doblas berriro ere barrura, kantxara eta Ibekue. Kanpora, atzen hartzera Grimau. Pertsonala irten bezain pronto, egin du Doblasek eta laugarrena dela esango nuke. Ez, Papamakariosen 5garrena, kerez banago, bai, 5 adierazi diote. Hain zuzen ere Doblasek berak eskatzen zuen berea izatea falta, baina ez greziarrari adierazi egin diote 5garrena du esan bezala eta aulkira doa. Ez du gehiago jokatuko gorko partidan Manolis Papamakariosek. Seinterdi falta da oraindik partidua bukatzeko eta titularra da Papamakarios. Bai, defensako lanean badirudi ezinean zebilela, ez, Grimau zaintzeko, eta hor atzetikan sartu dio, ez, neko garbi desoa, eta 5garren falta pitatu dute. Hala ere, bueno, gaurko partida neko txukuna jokatu du erasoko joko hortan, baina falta horiek gehiegi baldintzatu dute, ez, greziarren jokoa, eta horregatikan bere balorazioa 2 puntuko bakarrik da, ez, 2 puntu bakarrik lortu ditu, taldean entzat. Bukatu da Valladolideko partidua, 84-89, Unika jakirabaz egin du Irukoa Finleik, ez! Errebotea Basileia dize. Emaitzona Lagunaren entzat, ez? Ikusita ze gertatu zen azkeneko larun batean Ilunben. Gainditu egin zuen Blanco Rueda, eta ez hori bakarrik. Aberasa ere bai. Eta bada espadare, gertu izatea asko zehobeto. Baina horretako irabazi behar eta oraingo 74 eta 60, 14 goitik dira. Usuekoak joan dira. 5 minutu daramatza, ez, punturi sartu gabe, 8 hautseko partziala laurden hontan, eta ikusten ari gera orain Lagunaro. Horba. Lehenengo Irukoa. Horba erantzuna. Orain lortu ditu bai. Utsartea Usuek 74, Lagunaro 73, 5:45 falta da partidua bukatzeko. 74 Usue Bilbao Basketek, 73 Lagunarok, 5:45 falta da partidua bukatzeko. Euskal Derbia da Miribilan, eta ondo bideratuta dauka Usuek. Egia esan, lehenengo minutuetan izan ezik, badirudi gaurko partiduari hobeto heldu diola Katxikarisen taldeak. Bai, eta nik esango nuke gainaz antolatzaile posizioan dagoela alde izugarria gaurko partidan. Bai Javi Salgadok eta bai Raul Neto, ezer gutxi egiteko aukera izan dute, ez, Raul Lopezen eta Zizisen aurka. Eta badirudi nahi bezala ari dela kudeatzen partida, ez, Usue Basket. Ez du esmatu Raul Lopezek, bizkor Salgado, kontranasora bera bakarri joango alda, pertsonala egin diote Salgadori, bi gizon zituen gainean berarekin batera, hor da, Moerman atzetik zetorren eta Raul Lopez bertan. Eta protestaka Katxikariz, kasunetan ere asmatu ezatzue, urratsak eskatzen zituen. Epaien irizpidea pixkate horren iparra galdu dute, ezakite eurek guk ere bai, eta kasu honetan Katxikarizek berak ere horixe eskatzen aritzen. Bai, nik uste Javi Salgadok ez duela, ez, aukera izan besoa eta baloia jasoteko, eta gian horregatikan, ez, inork ez du lertzen. Personala garbia zerudi. Bai, personalan nahiko garbia, baina bila urtiketa izatea, bila urtiketa libre, ez dakit, ez, hain garbia izan dut. Salgadok biak asmatu ditu, 74 eta 75. 5 puntu baino ez daramatza Javi Salgadoka. Moerman Gutzen kontra. Ez du, ala ere gero.
berriro bueltan etorri denean hor eskubakar batekin, Uztaia pasota gero, berriro itzuli denean, ez du asmatu. Salgado Kiruko keinua, baita jaurtiketa ere, gustokoago duen lekutik ez. Errebotea, Basileiadisek. Eta Mo Finlay, ez dago gustora, beti Basileiadisek keinuak egiten dizkiola, esanez. Bai, hori nahizion adierazi, ez epaileari haze gertatzen ari da, ez errebotea jaso ondoren, nola erabiltzen dituen ufondoak, eta horregatik begiratu dio epaileari. Hala ere, partida hona dara, ez 10 puntu, gehiago espero dugu, ez Finlayrengan, baina ondo defenditu daukate gaurko partidan Uxue Bilbasketeko egaleko. Eraso jokoa, Basileiadisek lehenengo zatian moztu egin dio, baina bata bestearen kontra ipiniezkero Basileiadisek 17 daramatza, 18 honekin, eta danak asmatu ditu jaurtiketa libreetan. Horretan, ona da oso Basileiadis. Bataz besteko apartak lortzen ditu Greziako hegalekoak. Baita hau ere, 81an asmatzen du Endesa Ligan. Utxartea berriz ere Uxue Bilbao Basketek 76, Lagunaro 75. Iván aquí mejor, para si quieren ayudar aquí. Hirurogeita hamasei Uxuek, 75, Lagunarok. Lauta 43 falta da partidua bukatzeko, ondo bideratuta dauka oraingoz neurketa hau Bilbao Basketek, 14. garaipena izango litzake Bilbotarrentzat, baina esan die garbi Sito Alonso bere jokalari Utxartean. Hau da gure mentalidade berria. Naiz eta behetik egon ez dugu amore emango, ez ditugu falta errazak egingo, eta eutsi egingo diogu partiduan. Gus eta Rakovic, Gusek irukoa, ez. Errebotea Doblasek, Salgadori eman dio. Beste 24 segundu. Berriz ere gokitzen ez, bere taldea Javi Salgadok, sistema hon bat lantzeko hendikan 4 minutu eta 10 segundu gelditzen dira, eta 11 punturen aldea gehiagizkoa ematen du ez, baino zentzu jokatzen badu Lagunarok aukera izango du ez, hurbiltzeko zerbait gehiago markali. Baina Sito Alonsok eta Lagunaro zale gogoan eukiko dute Unikajari nola atzetik etorrita, ia 20 puntu buelta eman zioten ia, Estudiantesek ere atzetik etorrita azken Balneoan, azken Atzamarkustekin zutako nogairaren jokaldi hartan irabazituen partidua, eta hori nahiko du txapela orain Normanek ikusgarria benetan. Atzetikan etorri da indartsu, eta nola lortu duen ez, iristea. Hor da jokaldi errepikatuta. Salgado, Doblasek, Barrura Doblasek. Irukoa eman aldiote, bai, ez da? Irukoa izan da, bai, erketa garbi. Doblasek, ez ditu, txarri sartzen. Irukoak. Eta partiduan barruan dagoela erakutsi nahi du. Lagunarok, baina begira zer egin duen Fisisek orain. Bikoa eta gainera gehigarria. Ze ondo babesten duen baloia eta nola erabiltzen duen gorputza. Hor da lehen. Hor bere una da. Fisisen eguna da, kantzun zozo pabilloia. MVP. Hori askotan entzun izan dugu denboraldi honetan zehar. Jokalari ezberdien gainera zuzendua. Izango nuke lehenengo aldia. Bai, lehenengoa da. Europa eta Endesa kontatuta, eta zordio bai, miribilak hori Fisisi partidu handiak egin dituelako. Ez da hain ikusgarria, ez da hain txinparta ez dauka, tiztira ez dauka batzutan ez da, baina begira gaur 23ko balorazioarekin dago. Bai, Fisisi eta bai Basileiadis, ez, bi greziarrak balorazio izugarria lortzen ari dira. Biak 19 punturekin eta 23 Fisisek balorazio arloan eta 24 daramatza Basileiadis. Eta Doblasen aurreko iruko hori ikusita, estadistikak begiratu ditugu. Lehenengo aukera zuen, lehenengo saiak era denboraldi honetan, eta begira, sartu egin du. Horratipa, nire bintzate zitzaidan oso horikoa egiten. Bejon Deiola,
Finley. Azkenean Finleyk ere zenbakiak egingo ditu. 3 puntu sartu ditu, 14. hau. Gaur isilik ez dauka aukera asko baloia eskuetan izateko, baina hala ere lortzen ari da pixkanaka puntuak lortzea. Bederatzi goitik Bilbao Basket, Grimauk jaso du baloia, Laguna behar du. Nasidoa eta erasoa oraingoz bilbotarrentzat, poste txikian Finleyren kontra. Bueltardia eman, esku bakar batez. Askotan egiten du hau, horretan artista da. Ze ondo kudeatzen du mugimendu hori, bai alde batetik eta bai bestetik, Batutan pivotatuz, beste batutan horrela, erdigako jaurtiketa hori erabiliz eta gaurko partida ere Grimaurentzat oso ona, 15 puntu lortuen dago. 5 segundu, Doblas, Woods, azkenean txapela bai, oso behean sartuta zegoen. Gehiegi itxoin du, eta aukera izan dute defenditzaileak inguratzeko. Bai, inguratu egin dute besoa goian ipinita. Ez zeukan hor, zirrikiturik, ez zeukan aterik zabalik, ez da lehiorik ere. Grimau. Poste txikian, orain Netoren kontra. Azpitik, Rakovic, Araz, jokaldia burutu duten hor. Bilbao Basketekoek, ikusgarria benetan. 83 eta 70. Joan da Usue markagailuan. Hala ematen du, azkeneko jokaldietan lortu duela, ies egitea pixka bat, 13 punturen aldea, mantentzen du alde hori pixkanaka, eta 2 minutu eta 19 segundu gelditzen diren momentuan, presioa egin beharrean ikusten da, orain Zito Alonso, zerbait urditzeko markagailuan eta aukerak iristeko. Raúl. Kick for the 5. 10 of pace. Attack. And. Okay. Zito Alonsoren hitzak ziren hoiek, 2:19 Euskal Derbia bukatzeko, baina ondo bidean Bilbao Basketek zailena, gogorrena, lan handienak eginda ditu, orain nahikoa zaio eustearekin. Gogoan izan, Donostian jokatutako partiduan, irabazi egin zutela Bilbotarrek. Azken derbietako bolada edo joera hori hautsiko du, zertzeneko 3 derbitan, kanpoko taldeak irabazi du beti ere. Iazko bietan eta horten 3. jardunaldian Bilbao Basketek ilumen. Kanpotik, jaurtiketa, Fisisek futbolean ere baki. Oinarekin, begira nola Jodion. Quintel Busek oso ondo hasi du partida, 3 marratik baino bigarren zati honetan ez du lortu, porzentai hori mantentzea eta bere zenbakiak pixkanaka behera atoz, hala ere esan berdego zaila izan duela, ondo jokatzea orain arte. Puntu arloan 19 puntu lortu ditu, baina beste zerbait eskatu behar zaio, Berriz ere primeran Grimau. Oso ondo berak erabaki hartu beharra zeukan eta Sanbek eukiko ditu orain minuturen batzut. Iruditzen zait, Katxikarisek erabaki duela partidu irabazita dagoela. Eta gainera armailetatik ere eskatu egin diote Katxikarisi San atera dezan, orain ere mamadu hotxak entzuten ditugu. Eta aipatu nahi nuen ere, Ruiek Grimau asko hitz egiten ari gara bi greziarren Kostasen eta Nikos Tsitsizen partidari buruz, baina Ruiek Grimau 17 puntu eta sekulako lana gaurkoan. Eta ben Rakovic txalo artean, partida ona bete duelako, beak ere. Borroka polita egin du Doblasen aurka eta 10 puntu eta 7 errebote lortu ondoren, atxeena merezia lortu du. Ezingo du bigarren garaipena jarraian erdietxi lortu Lagunarok, Valladolid irabazi zion, baina gaur Bilbao Basketi ez, esan da zeukan. Zito Alonsok hemen miribilan
Bilbori Bilbao Basketi irabaztea ez dela batere erraza, publikoak ere bultza egiten duelako, kontutan Real Madrid eta Cajasolen kontra bakarrik galdu duela etxean aurten Bilbao Basketek Endesa Ligan. Eta gaur garaipena lortuko du, 14garrena, eta goian jarraitzeko moduan izango dira Katxikarisen mutila. Grimau, oraingoan ez, errebotea beltza da, Fisisi, eta honek Basileiadis. Eta Raul Lópezek ere gaur, ez du beharrik ikusi Katxikarisek, atxeen minutuak euki ditu. Pertsonala netona da, netoren partidua ere grisa. Bai, nik uste dut gaur beste aukera batzuk ikusi dituela Katxikarisek, jokalari batzuk eserita aukitzeko, bai Hamilton, Mumbrú, Herbel eta Raul López ikusita ze partida jokatu zuten astearte. Horba, Roger Grimau, lehengoan bai, Rigaren kontra, baina bazera matzan partidu batzuk apenas minuturi jokatu gabe, edo gutxiago jokatuta. Gaur Mumbrú ere, ez du asko erabili Katxikarisek, atxeen eman die. Seguruenik Raul Lópezi eta Mumbruri, edadea ere badute. Eta partidu gogorra jokatu zuten joan den aste artean. Beraz orain, Sergio Sánchez eta Mamadou Sam dira bostekoan kantxan azken minutu jokatzeko. Salgado Kirukoa, ez, errebotea, Samek. Ziziz aurkitu du, badoa erasora greziarra. Sergio Sánchez, Basileiadis, barrura Sergio Sánchezi, ara! Polita, oso polita. Oso polita eta... Azte poza daraman Sergio Sánchez. Bere lehenengo zaskirak eta jartiketa libreren bat sartu du denboraldia, baina uste dut bere lehenengo zaskirak eta dela. Ziziz adimentuz, nola jokatu du beharentzat, saria merezituelako, entrenamentutan ordu asko sartu ondoren, horrelako aukerak aprobetxatu behar dira. Eta begira nola bukatu duten orain Bilbao Basketekoek. Hor, izkin egin dio Basileiadisek, pasea atzerantza emanez. Honelaxe bukatuko da Euskal Derbia. Bilbao Basketek, 81, Lagunarok, 72. Azkenean, tartea, haundia. 13 puntukoa. Nik uste besoak jatxe egin dut doela, Lagunarok ikusita ez zinean zebilela, azkeneko uztartean Sito Alonsok eskatu du mentalia horrekin jarraitzeko, baina jokalariak ez duten sinisten, buelta emateko aukerarik zegoenik markagailuari, eta agian hori aprobetxatu du oso ondo Usio Bilbao Basketek. 19 puntuko diferentzia bukaeran. Babeslea eta orain txegara protagonistekin. Protagonista, Badu, Juan de la Vega, aurrera. Bai, alboan dugu David Doblas, partida ondía berea. Bueno, David, no ha podido ser esta vez, ¿no? No ha podido ser. Yo creo que no hemos sido listos, hemos tenido el partido de la mano en el primer tiempo. Tenemos que ser más duros de cabeza, no podemos pensar que un partido contra Bilbao Basket, contra Usio Bilbao Basket en su pista, va a ser con efectividad de tiro exterior, ¿no? Yo creo que hemos abusado mucho del tiro, hemos abusado mucho de no leer situaciones cuando ellos han estado en bonus. Yo creo que esto tenemos que aprender, pero ya no tenemos tiempo, ya no puede ser que nos metan 19 puntos, no puede ser. Yo creo que estamos haciendo un buen trabajo y hemos dejado ir el partido pues al final. Este resultado yo creo que no es real porque creo que el equipo ha trabajado como para haber estado en el partido en los últimos minutos, ¿no? Pero bueno. Sin embargo, ahora vienen 3 partidos absolutamente vitales que ahí sí que se va a ver si realmente el equipo pues puede finalmente lograr el objetivo. Sí, por supuesto. Nosotros vamos a seguir trabajando. Ni mucho menos va a ser un golpe para nuestra autoestima, nuestra fuerza, porque nosotros estamos capacitados para ganar a cualquiera y lo vamos a hacer la próxima semana, seguro, y lo aseguro que va a ser así. Vale, que así sea, muchísimas gracias y buena suerte para el resto de partidos. Hoy es izan ditugu David Doblas que eta jarraian gurekin etorriko da Roger Grimau, gaurkoan Kareilea, Usio Bilbao Basketeko jokalaria. Zorionak, Roger. Bueno, gran partido, ¿no? Parecía después del partido de Riga que hoy a lo mejor podrías venir, pues bueno, con otra mentalidad un poquito más relajados, pero no, desde el principio habéis estado ahí metidos en el partido y finalmente pues habéis ganado más o menos plácidamente. Sí, en esta liga si no sales así no ganas partidos y sabíamos que Lagunaro nos iba a poner las cosas difíciles si no estábamos muy intensos. La segunda parte hemos estado muy bien
bueno, un placer siempre ganar con esta gente. Y además ahora una semanita de descanso, no cosa que no estáis acostumbrados. Habéis completado una semana redonda, espectacular y bueno, yo creo que os merecéis. Sí, aprovechar para descansar bien, para recuperar y bueno, y seguir. Vale, pues oye, muchísimas gracias y buena suerte en el resto de partidos. Eskerrik asko, Roger Maurintzak, orain, bai, badagokie atxeen hartzea ze hainbat astetan egon dira partida jokatzen astean zer eta baita asteburuetan ere, orain aste oso bat izango dute hurrengo partida, Unikajaren aurkako partida prestatzeko. Unikajak gogoratu Valladolidi gaur irabazi egin dio eta badirudi Valladoliden arazoa daude kobratzeko gainera eta badirudi goiti bera datorren taldea dela. Lagunaro jokoari dagokionez beti gora zetorren, baina gaur nagusi izan da Bilbo. Bai, badirudi gaineaz nahiko ondo kudeatu duela, bere aurkia hor Katxikarisek ikusita ze bostekoa erabili duen minutu askoetan, ez? Partida bikaina jokatu dute, bai Niko Zizisek eta bai Grimauk eta Basileisek eta nahikoa izan da, ez apurtzeko defensa guztia. Hor zailtasun izugarriak izan dituzte Gipuzkoarrak. Hala ere esan berdegu, ez? Lehenengo 30 minututan nahiko ondo ibili dela talde Gipuzkoarra. Gero zailtasun izugarriak ikusi dituela. Defensa tenkatu duen momentuan zailtasun izugarriak izan ditulako Lagunarok. Hala ere esan berdegu, ez? Usue Bilbasketek merezimendu osoz atera duela aurrera partida hau. Eta ikusita biztaizo bat eman ezkio zenbakiei, nahiko garbi ikusi dugula guztiok, ez? Garailea momentu honetan nagusi da. Bilbotarrak izan berzutela. Momentu honetan nagusi da gaurko partiduan bintzapai, hor saskiratzaileak, 21 puntu Zizisek, Basileisek 19, Wusek 19, 17 Grimauk, eta Lagunarori dagokionez, beti gorantza zekarren bide hori behar bada apur bat gaur gelditu ere eginda. Bai, hala ere ez da kezkatzeko motiboa, ez? Nire ikuspuntutikan partida hon bat jokatu dute, aurrean talde handi bat daukate momentu honetan, talde handi bat izan dutelako, eta, bueno, nire ikuspuntutikan antolatzaileak gaur ezer gutxi egiteko aukera izan dute, ez? Bai Javi Salgadok eta Raul Netok Donostian partia borobila jokatu zuen Usue Bilbasketen aurka, baina gaur ezeinan ibili dira. Quintel Butzek eta Finleik nahiko ondo hasi dute partida, baina pixkanaka beheraka egin dute taldeak asko nabaritu du. Argiak ere kendu egin dizkigute hemen, horregatik egiten nuen Irribarre, ez dakite kaitzen batero izango den, ze orain badatoz. Berriz ere hemen barruan partidu beroa izan dugu behintzat, eta Euskal Derbia irabazi Usue Bilbao Basketek irabazi du. 81 eta 72 irabazi dio Lagunarori. Bihar Caja Laboral eta Herbalife Gran Canariaren artekoa eskainiko dizuegu. Eskerrik asko Joxan. Eskerrik asko zuei. Baita noski Juan de la Vegari ere. Bihar esan bezala Caja Laboral Gran Canaria. Orain, hau bukatuta gero, Golfesta. Gero arte. Baina.